duzuen gaueko txangoi buruz, izarrak ikusteko, gaur egun argiz ikusteko, eta norbaitek esango du, baina hori nola tan da posible. Bueno, hau azalpen euskararekin daukazer ikusi izan ere, maisu maistra gisa nola heldu ganoraz euskarari, eguneroko lantresna bezala dauzkan eraginez aikaindi eta Bilbo handiko eremu urbanotik zehazki, erandiotik ere nolabait irtenaz, ez? Nola lortu hori, mendira joz, esaterako presari gabe, aire freskoa zentzu bitan, iztegia zabaltzeko aukera ere ematen baitu, eguneroko errutinatik irten eta jende berria ezagutzeak. Sorpresa ederrak ari dira topatzen gainera, erakutsiko dizuegoen ekimena, ez da Mendizale Txango Utxa, ez da Roberto Castillo, kaixo? Kaixo, bueno. Konta iguzu, hau ez da Euskal Maisu Maistra Urbaniteni esaldi bat bakarrik, ez da? Ez, bakarrik ez, guzatzen gara ikasleak ere integratzen eta konbintzitzen gurekin etortzeko. Geratik kanpo euskara zabaltzeko asmoz. Eta zer egiten duzu ez da, txango tipikoa eta mendirako bidea nolako geraldiak edo nolako sorpresak aurkitu dituzute, zer egiten duzue? Beti nietzun dugu zer, koba, subiren bat edo itxaldi bat, hor dagoena adibidez aizkoa izan zen jardin, Baskaria, egun luxe bat izan behar, ez mugarik gabeko eguna. Usaten ga, hori ez oso goiz, baina behar sortxetan betzetan artea, eta mendira joan, eta bidean topatzen ditugun gauzekin, horretaz itxein, lantxineko lanbidez, oitxurak eta hori. Esan barizun, tartanga lanbideziketako irakaslea zarela hasiera batean ondontzun badut, irakasleekin hasi zinaten, orain ikasleak batzen ari dira, zer nolako harrera izaten ari da? Oinde bat dut, ez eginen, hasi genuen Iker Ugarte eta Biok, porrotan ez zen izan, baina, arrakasta handirik gabe. Iaz serioi hartu genuen, eta irakasleko aparte ikaslegoari esan genien, eta, pitxinka batzuk sartu dira, eta egia da gutxi etorri batea ere, etorri dienak errepikatu egin du. Hori, azken batean, jakin sortzen da. Euskarari dagokionez ze fruitu, lor daitezke edo? Batian, nire Bilboaldekoan ez. Eta nire semearra euskaraz ikasi, baina kaleko giroa erabateko hau da. Eta nintzako, batez ere, euskara da, batez ere eskola kontua. Eta gustatzen gara, eskolatik kanpo zabaltzea eta normalizatzea. Hori agura asmoa. Eta kanpoan, zer gehiago dagoela euskaraz. Eta gainera, egun bakarrekoak ere ez dituzu egiten beti, astebururen bat ere ematen duzu, ez? Iratin esaterako. Bai, horko irudiak, bero dituzun irudiak, ratxean eta hartzen dela arpeak, famatua, eta bai, irati. Irati, beste mundu bat irekitzen da. Ez berdina da, ez da egun pasa, baizketa egun asteburu osoa, eta hobeto elkar ezagutzeko, hobea da, bai. Eta pentsatzen euskarazko hitz berriak ere topatzen dituzuela naturan, hala da? Bai, konta iguzu? Oitxurak, ere euskalkiak, adibidez, ara joan ginean, bertako aizkera ere landu bitxi bat, gero guri irakaslegote ikasuen arteak badaude bizkaitarrak, gipuzkoarrak, arabarrak, naparrak ere izan dugu, eta hortik hitzak ere ikasten dugu, elkarri erakutzen dizkigu hitzak. Txoritxo batek ere kontatu dugu, ez? Oñatiko Arautzen alako sorpresa hartu zenutela, ikusentzulei kontatu zer da? Bai, Katzategi mendia joan ginen, eta gero Muñoz Muño, horko bazeliza eta hor zentun dela, ondoko bazeliko familia hartu zitzaigun, egia zen, ama horkoa zen, eta baserrik produzioa zutena dela, Gipuzkoako baserrik altuena zen. Hori bai aragotzen, baina izatez altzabalterra, baserria, Ugaztegi osoan. Eta oso jende jatorra, oitxurak eta gauzak autu ziguten, bertako euskara horiken, bai? Roberto, mila esker, hala jarraitu, behon dezuela, eta eskerrik asko, beste bat arte. Zuei, esker. Nora joango zinakete zuek?